Olentzero joan zaigu mendira lanera, intenzioarekin ikatzen egitera. Argitu duania, Jesus jaiola da, laizterka etorrigaz berriro ematera. Horra, horra, gure olentzero, pipa ozeanuera eserita dago, kapoiak erret. Bueno, eskatu dut, auto hau erreparatzia. A ber, olentzero, konportatzen da ben, ala ez. Orduan, eskatu egin zuete, laguntzi. Orduan, jarraitu nauzue, a ver si lo conseguimos o no. Ba hori, badakizue. Esto es para los heteros, solteros, para los menos enteros y para los de Benin septentrional. Ondo pasau gabonak, eta datorren urteako baukagu perretxiko pilo bat hartzeko. Venga, ondo pasau. Eta gora Euskadi, agur, animau zaitezketekete, agur.